Dakizuen moduan gaurko prentzaurrekoaren helburua datorren udalbatzarara eramango ditugun proposamenak aurkeztea da. Dagoeneko batzuk aurkeztu ditugu eta esan beharrik ez dago nahiko oihartzun izan dutela. Azken finean uste bai dugu bai alkate frankisten mozioak zein udalbatzan hitz egiteko proposamen hori datorren osteguneko udalbatzako jarraipena edo gertakariak markatuko dituela. Bakarrik gogoratzearen alkate frankisten kuadroekin gure jarrera zein den. Guk dudarik ez dugu, kasu honetan legea bete behar dela, eta beraz, bete behar dela baitare Eusko Jaularitzak eta Eudelek igorretako gomendioak, eta horretarako planteatzen duguna da, kuadroak kendu eta guztion artean adostea zer den kuadro horiekin egin behar dena. Esan genuen, prez gaudela konsentsuatzeko guztien artean zer den kuadro horiekin egin beharrekoa, baina guretzako marra gorriak argi daude, lehendabizi kuadroak kendu behar dira. Eta esan beharrik ez dago ere, gure proposamenak Eusko Jaularitza eta Eudelek markatzen zituen 5 puntuetatik soilik 2 aipatzen dituela. Beste 3en inguruan jarraitu beharko dugu hitz egiten etorkizunean. Eta herritarren txandari buruz, hilabetenetako udalbatzara ere iritzi auzo edo errekaldeko etxe kaleratzen aurkako plataformak proposamen bat aurkeztu zuen. Eta berriro ere EAJ-aren bozkekin soilik proposamen hau udalbatzara ez iristea lortu du udal gobernuak. Gai hau gainera pilpilean dago dakizuen bezala azkeneko udalbatzetan hainbat pertsona saiatu direlako bertan hitz egiten eta paper batean oinarrituta egun dagoen araudian oinarrituta hitz hori hartzea ukatu zaie. Horregaitik guk proposamen hori udalbatzera eramaten dugu, araudi hori aldatu eta behingoz udaletzeko espazio nagusienean herritarrei hitz egitea ahalbidetzeko. Baina badaude beste hainbat proposamen eramaten ditugunak baita ere, eremu sozioekonomikoari dagokionean azkeneko hilabetean haunditzen ari den gertakari batzuen berri izan dugu. Alde batetik, gogoratuko duzue bere momentuan, guk salaketa publiko bat egin genuela, Bersia enpresak, Zimubizarako lan egiten duen enpresak, ez zuela ordaindu urriko soldata, ezta ere paga estrari dagokiona abenduko hilabetean. Eta berriki jakin dugu Santutxo Grupo Empresarial duela gutxi eskolen mantenua esleitu zaion enpresak ez duela ordaindu ezta ere soldata bat eta oporrak hartzea ere galerazi egin diela langileei. Dudarik ez dago enpresa horiek egiten duten lana bilbotar guztion diruarekin ordaintzen dela. Eta beraz, uste dugu udaletxeak ezin duela bestalbora begiratu. Batez ere udaletxe hau adostutakoa ordaintzen ari delako enpresa horiei. Hori horrela, eskatuko duguna da, kontrol mekanismoak esartzea langile hauei beraien soldatak ordaintzen direla ziurtatzeko, eta bestalde batetik, hau betetzen ez bada, mekanismoak esartzea baita ere, isunak markatzeko enpresa hauen aurka, eta egon daitezken beste esleipenetan ere, puntu negatiboak jasotzeko jarrera hau eduki duten enpresei. Bestalde batetik, erraustegiaren inguruan, dakizuen moduan, Eusko Jaularitzak 8 urtetarako baimen berria eman eta gero aurjendea auzoan astoratuta dago, eta ulertzen dugu gainera ez dela onargarria udaletxe honentzat beste 8 urtetan erabilera hori, jarduera hori, 25.000 pertsona baino gehiago bizi diren inguru batean kokatua egotea. Ikusi dugu gainera azken egunotan nola udaletxeak 12.000.000 euro sautuko dituen etorkizunik ez duen variante batean, ez dagoelako inongo asmorik variante hori eraikitzeko, eta beraz, pentsatzen duguna da horretarako dirua baldin badago, dirua egon behar duela baita ere krematorioa Uribarritik kentzeko. Horretarako planteatzen duguna da, aktibitate, lizentzia bertan bera ustea eta negoziaketak astea enpresa honekin.
Azkenean, jarduera ezberdinen mugitzea, emango da Zorrozaurren, emango da baita ere Zorrotzako puntan, eta uste dugu jarduera. Ez daukala inungo zentzurik hemen ondoan, eta bai ala bai, kendu behar dela iriaren irigunetik, egokiagoa den beste eremu batera, eramanaz. Eta bestalde batetik, aeroportuaren proposamena, dakizuenez, azkenengo gunotan, haize bolada indartzuen eraginez, hainbat hegazkin, Forondara ez, beste aeroportu batzuetara bideratu bar izan dira, eta horrek ez dauka zentzurik. Aurreko egunan hitz egin genuen horri buruz, eta planteatzen duguna da, azken hilabeteotan egondako murrizketak bertan bera ustea, eta ezartzea Foronda Loiuren bigarren aeroportu moduan, eta horretarako ordutegian eman zen murrizketa hori bertan bera geratu beharko litzateke. Eta gero badago gai bat, ez dena guk eramaten duguna, baina guk emendakin bat egin diogu gai horri, Atxuriko gaiari, Atxuriko kirol azpiegiturari, eta guk uste dugu, zintxoki uste dugu, guk planteatzen dugun emendakinak konponbidea izan daitekela gai honetan. Azken hilabeteotan hainbat zalaparta sortu duen gai honekiko. Dakizuen moduan, Alderdi Popularrak planteatzen duena da, proiektua ez dela bideragarria, ez duelako legedia betetzen, eta beraz ez dela kantza hori eraiki behar. Gu, desde luego, uste duguna da, aurreko ostiraleko mobilizazio jendetsua ikusita, kantza hori azpegitura hori beharrezkoa dela, eta orduan ezin dugu Alderdi Popularraren jarrera babestu. Baina, egia dena baita ene, EAJak azken hilabeteotan eduki duen jokaera ezin dugula babestu ezta ere. Azkenean babes juridiko nahikoa eduki gabe aurrera eraman du azpiegitura hau, bizilagun batzuekin edo bizilagun sektore batekin erabateko gardentasunarekin jokatu gabe, eta planteatzen duguna da, momentu honetan, desde luego, EAJak hausnarketa kritiko bat egin beharko lukela gai honen baitan eduki duen gestioari dagokionean. Zer da gure emendakinean esaten duguna? Planteatzen duguna da argia den kontu bat, kantza beharrezkoa dela, eta horretarako plan berezia, aldezarreko plan berezian aldaketak sartu behar zaizkiola, eta azpiegiturako proiektuan baita ere. Guk planteatzen duguna da lurperatutako proiektu batera ikitzea, parkean inpaktorik izango ez lukena eta espazio berderik galduko ez lukena. Hau izan daiteke, auzoan egun dauden posizio ezberdinak bateratzeko proposamena, eta espero dugu konsensurik handiena jasotzea osteguneko udalbatzan. Hala pues. Venga, que os aleve, ¿eh?